hoi da nere publikoa. Oso gaztiak eta oso helduak. Ni naiz suya perfektua. Oen, alabek eta ziat ez kasurik aneitzen baina. Bueno, a ver, bikote hau. Zuek, hauek euskaldun peto-petoak. A ver, txaben, eta 10 minutuan 1 euro irabazteko, jarra ezagun, a ver. Behar dut norbait. Bira hemen, bikote hau. Bueno, a ver, bikote. Bira, txoin, erakutsi bardu, zebestela hendia ez da geratuko, bira. Bira, segundu bat, hau banatu nahi dut. Bira zenbat diru, 10 minututan irabazten atxuzu, 100 euro, 60, 80, eta zer egin gabe gainea, ondo pasata gainea. Ez bentan. Zer, ez duzu diru falta, zuk ez duzu krisian abaitzen. Non dago, mutila honortzen bestia. Mutilak hartuko du mia. Gauen, baina. Ez du lan nahi. Dios, hau. Diru hemen oparitziko pres eta jendek ez du lan nahi. A ber. Entzun bentsat proposatu behar duan da? Bira, da, ingo izkiztut. A ber, itxoin, bira. 5 minututan galderak. Bai. Ez, botatzen alduzu bakarrik, edo galdetuta, oza, laguntza jasotzen alduzu. Asmatzen duzun aldiro 2 euro. Bira. Bai? 5 baietz? Venga, botari. 5 baietz, venga, mikroa, eta venga, Izena? Arantxa. Arantxa, bera, nire Andria bezala ordu. Arantxa, ondarrotarra? Bai, Bai? Bilbon bizina. Bilbon? Bai. Eta, bueno, gaur beste aguna hemen ondarruan oso ondo. Bai. Zema diru biatu zea atxetik? Ez da, jo 2 euro. 2 euro? Gurekin irabazteko asko duzu, bera. Bira zen bat hemen. Así que, beraz, az gaitezen, lehendabiziko oso garrantzitsua da asmatzia, ze bestela ja laiatik kanpo geratuko zea. Eta berre, hau oso erraxa da, jakin barreko galdera. Denbora, zein herritakoa da Iñaki Perurena harri jasatzailea? Leitza. Geratuko dut? Bai. Denbora! Leitza. Jaia, 6 segundu. Eleza. Leitza edo lesaka? Leitza. Ziur? Bai. Leitza, 2 euro, txalo bero bat! Bira, txak, 2 euro. Nozako, Guazen? Zer? Ez alda erraxa? Bueno, hau bai. Hain bertze beldur, hain bertze zakizten, lotxa zakizten. Bira zinen errax? Ja urdu dute zela, aurrengo baino. Ja, bota aurrengo galdera, bota. Bota. Denbora, esan Julio Iglesias eta Isabel Presleyren 3 seme alaben izenak. Julio Iglesias eta Isabel Presley. 3. Segi, goitu, eizu bezala. Venga, galdetu. Julio Iglesias. Azkar, venga, bota. Los hijos de Julio Iglesias. Los hijos de Julio Iglesias. Chabeli. Bueno, zu bota. Ezagunanak dira. Enrique. Julia José. Venga, Arantxa. Bestela hortikan galdetu. Julio Iglesias, Ensemik, Chabeli, Enrique eta Julio José edo... Julio Iglesias eta Isabel Presley. Seme alabenen artean ustot ezagunanak dira. Una pregunta, los hijos de Julio Iglesias son Chabeli, Enrique eta Julio José, bai. Artista, bai. Sí, no, para un concurso. Pues sí, es Julio José, ¿no? Sí, Julio José, listo. A ver, bota izenak. Chabeli, Enrique eta Julio José. Vale, geratuko denbora? Bai. Venga, denbora geratuta. Minutu bat eta 17 segundu. Horrean honetan, denbora asko erabili behar izan duzu, erantzun hori jasotzeko. Baina hala ere, minutu bat eta 17, eta gaindikan 4 minutu eskaz, gaindikan agortzeko. Erantzun zuzen, a ber, Chabeli, Enrique, abeslaria, eta Julio José. Julio José. 3 artistak. Bakoitza bere erara. Bai. Vale, uste duzu hori ala dela? Ongi! Enrique, abeslaria, Julio José eta Chabeli, oso ondo! Hori bertze, 2 euro. Berrogei euro? Dira batian, eta txaitutu zordurik ikusten. Bezea. Hau izan dizu semiak? Bai. Hortza idea, behira, ama oso azkarra duzu, Oso azkarra, oso ondo. Vale, pres hurrengorako? Bai. Venga, denbora. Zenbat peseta dira, euro bat zehatz mehatz. Egun de euro, listo. Zehatz mehatz. Zenbat peseta, euro bat, ez botan duzu? Egun de euro eta 6, 300 eta 86. Bai, geratuko dut? Bale, geratuta. Minutu bat eta 31 segundu. Zehatz mehatz. Bai. Egun de euro eta 6. Egun eta 66.
Koma? 386. 386. Bai. 6 euro? Bai. Ze beti, hiru azken eta beti azten ditugu, baina... Bai. Bai, hola da, bertso 2 euro. Txalo bat. 20 euro. Eta duela minutu eta 31 segundu, ez dut jokatu nahi, eskero txakian naiz, beldur naiz, ez dakiz zer. Oin zer? Ondo, gusta. Nola ge ondo? Ondo baina nobeto? Bueno, bai. 60 euro. Bai. Beste galdera. Denbora, nork abesten du Gangnam Style kanta ospetsua. Gangnam Style. Open Gangnam Style. Bai. Gangnam Style. A ver. Eta inoaren kanta. Olako Ez dakit. ziozerik ez dala bai. Nork abesten du Gangnam Style. Nola da kanta? A ver, para, denbori. Para. Zuke bota erantzuna? Estai. Orduan paso ditzu? Ez, Paso? bai, galdetu got, bai. Galdetu behar duzu? Bai, galdetu. galdetu, vale. Ba, garo, eske nik denbora garatuko dut. Zeinek abesten dau Gangnam Style kantu, bakizue? Topa. Ez leke topa. Ez dakizue? Korearra doztu dala, hoi laguntza. Open Gangnam Style. Estai. Bueno, abesti osoa, abesten baduzu, igual Bai, emiko oso, bai, ez da zuna txarra. Debezu paso egin, Bai, paso. Paso, bai. venga, denbora, 2 minutu eta 27 segundu. Eta nola da abestia? Open Gangnam Gangnam Style. Style. Zeo, baldakizue, torre, baldakizue kanta hau nola den. Nola da, Gangnam Style. Open Gangnam Style. Ze, jota eta purus ondo eta jazta? Kau, Bueno, ba, ez dut asmatu, PSY-koa. Idea, pues. Ala du omendu izena. Venga, 20 euro. Así que nola du izena tiponek? PSY, venga. Ba, jarra ezagut. Bueno, ba, aizu, oainik Bueno, a ver, euro. ez da txarto. Bueno, 2 minutu eta 27. Bai. Orduan, bueno, denbora, erdila da hortuta, ja. Bai, Baina, oainik ama da okera. vale. Eta, ber, ikus ezagun urrengo galderakin zegarratzen den. Ados? Arrestxua, Hau oso erraxa. Denbora, zein film izan zen James Deanen azkena? Pues galdetu, galdetu. Hor, zinefilo bat edo bilatu. James Deanen azken filmea. Edo zein kibota, nik zer dakit. Estai, James Pasa, Dean. pasa. Paso. Rebelde sin causa. Rebelde sin gauza, hori da zure erantzuna. Denbora. 2 minutu eta 50 segundu. Rebeldes sin causa. Bai. Hoi norri izan dizu? Rebelde batek ez? Vale. James Deanen azkena. Aktoria, nahiko gazte hiltzana. Ja. Zegoera gutxi, baina arrakasta itzela. Ja. Ba, ez da Giant edo Gigante edo Erraldoia pelikula izan Ez dut. ala, amen. Beraz, hola bai. Bueno, lasa benik denbora asko Bai, bueno. daukago, 20 euro, 2 minutu eta 50 segundu. Bai. Beraz, jarrai dezago. Guazen. Handikan denbora badago, egoerari buelta emateko, zelentida batean 3 behi lortu dituzu. Ja. Toia, Baina kontua. errezak zienaren. Bueno, eta denetik badago, erraxak izan erraxak. Ez jarri urduriz, azkenen urdurasunek ja. eta gatu giztea blokeatuta. Ja. Aio, bikote, guapak! Ondo! Bueno, ba, urrengoa erraxa da. Bai. Zu jaten eta gustoko, ezta? Ni bai. Bai, bega, denbora! Zer izen du Andoni Aduriz sukaldariaren jatetxeak? Zein izen du Andoni Aduriz jatetxearen izenak? El restaurante Aduriz, ¿cuál es? Era donde comimos en la boda de Susana. Mugarit. Bai, geratuko dut? Bai. Bai, denbora! Mugarit. Mugari jatetxea. Andoni Aduriz, Bai. Ez Hilario. Ez Pedro Subijana. Ez Arguiñano. Aduriz. Mugarit, bai. Ziur, Bai. duela gutxi gainera erreforma egin behar izan Bai. zuen, errain zitzaiolako, eta Bai, konzeptu fijo, berria, fijo, eta fijo, bai. Mugari. Bai. Bueno, ba, bai, Mugari jatetxea, oso ondo. Nori bertze bai euro? Nori izan du da? El rebelde? Bai, bai, el Bueno, rebelde sin rebeldek causa. baten ez du asmatu orain honetan bai. Bueno, zenbat euro ja? Berroi. Urrengo galderakin, 6 euro bertxeo gehi. Denbora, zein hiritan dago Plaza Gorrilla? Moskun. Ziur? Bai. Geratuko dut? Bai. Geratuta? 3 minutu eta 21 segundu. Ba, ja. Ja lotxatia zena, ja ez da lotxati. Ja diru eskatu zeta. Plaza Gorrilla, Moskun. Bai. Ziur? Bai. Noski baiet, hori nola, hori mundu guztia daki. Hori, bertxo gehi euro. Bueno,
3 minutu eta bat segundu, 60 euro. Bai. Ikusten berriz ere, 60. Zikorain adi egon, Bai. eta ja lortzen duzun beste hogei, 80. Bintzate Ja. mailori barrori gainditzia. Bai. Ados, ba... Denbora! Ze izen du Arturo Erregearen ezpatak? Ze izen du Arturo Erregearen ezpatak? La espada del rey Arturo, ¿cómo se llama? Excalibur, ¿no era? Excalibur. Zuk erran? Excalibur. Excalibur, geratuko dut? Bai. Venga, denbora geratuta. 3 minutu eta 43 segundu. Bueno, ja lagarren minutu hortzen dago, ja, urbil. Excalibur. Bai. Hoiz izan duzen, espata hori herri batean zegoena, kendu inbeharreta. Bai. Excalibur. Bai. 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 Hoiz da izan den agur benur odolako zeu zerrez. Ez da hinek. Ez da egizu. Zuk rebeldeak botatu berriz eta... Bueno, ba, ongi botata. Bai, Excalibur. Oso ondo, oso ondo. Y nola, nola? Hola, oso ondo. Bertxo gai euro. 80 euro. Bai. Ja, 60ko marka hori ganditu duzu, ja, 80. Bueno, ba, espero ezagunez galtzia, gehiago, Bai. Bueno. Eta ja, oso lasai. No, bueno. Zer? Ba, latadiziko momentu hori ja gainditut ja, orain ja, Baina ez? hemen jente askora eta... Bueno, baina baduzu hemen Bai. laguntza eskatzeko, eta jende gaztia, ezain gaztia, helduak. Eustat hemen dagoen jendearekin ja. Vale. Beste galdera bai? Bai. Venga. Denbora. Zein museotan dago Picassoren Gernika margolana? Reina Sofía. Bai. Bai? Geratuko dut? Bai. Denbora geratuta, venga. 3 minutu eta 52 segundu. Gernika, zenbat buelta Gernika, margolanarekin. Gernikan izan behar duela ez dakizten, baina Madrilen dagoela, museo ez dakizzer, hor jendia rebindikatzen eta... Hori duena bosaxola, Reina Sofia eta hoi euro dut. Oron, Reina Sofia? Bai, uste duzu? Reina Sofia museua, ez da? Ba bai, bertze hogei euro, oso ondo. Zenbat? Listo, venga, ya vamos. Listo, ya. 5 minutu. Eta bainika falta dia bat eta 10 gutxi gora bera. Zenbat ja? Egun? 100 euro. Ondo, bai. Etxetik atera 10 eurokin toen ja, 110. Eta kontuan izan, ez pauzuela esmatzen, edo pausuekin baduzula, edo denbora gortzen bada, 100 euro galduko dituzula. Bai, osea, con lasai. Osea, jokatu behar duzula. Bai. Ados, eta gero badago beste aukera bat, gero esango dizu. Venga, denbora! Nori izan zen aurreko denboraldian Realeko entrenatzailea? Realeko entrenatzaileak, ze izen du. Venga, bota! Beti da rebeldearekin. Zagit bere... Listo. Izen da bizena, Bai. Izen kompletua. Bai. A ber, bota. Philippe Montagnier. Ziur? Bai. Geratuko dut? Bai. Venga, geratuta. 4 minutu eta 17 segundu. Philippe Montagnier. Bai. Etxeko administraria, ez da? Bai. Karri dirua, eta nik gero gastatuko dut nadun modun. Bai. Philippe Montagnier, Realeko entrenatzailea. Ziur? Bai. Bai, hano da, Philippe Montagnier, bertze hogei euro. Hori, hementxe. Hala. Oso ondo, Txaloto pixka bat. Baita rebelde hau. Aizo, rebelde, nik ero zurekin lehiatu nahi dut, Ematen zuen zeklopedia bat. Bueno, ba, geratzen zaizkizu, 40 segundu gutxi gora bera. Ez da denbora asko, Ja. ala, bai. Bueno, Gauzak ondin izkero, pare bat galdera edo azkar, A ver, edo ze estela hiruro, bat, ziurtatu ez ziurtatu. Zer moduz kirol munduan? Bueno, errealekua bintzat asmatin duzu, eta rebelde hor dago onduan, ez da? Bai. Ba, ikur ezagun nahi honetan. Denbora, zein da Augusto Ibáñez pilotararen ezizena? Bez? Hau oso ezaguna ba? Augusto Ibáñez pilotariaren el sobrenombre. Titín. Ah. Vale, Titín. Titín? Vale. Bai, geratuko dut? Bai. Venga, geratuta. 4 minutu eta 35 segundu. Oen ja launtzik ez, zer bota duzu? Titín. Titin edo tintin? Titín. Seguro? Bai. Mira, 2 euro daudela jokuan, Titin. Augusto Ibáñez, Titin. Bai. Errioxarra. Aurrelari bikaina. Bai. Baina ostiralero horrete batean ezaltzen dena. Edo espada ostiralero, diastetikan behin edo. Hala izango te da, bai? Ba bai, Titin da, Titin 3. uste dut, ez da?
Tori, Arantxa, bertso gai euro. Oso ondo. Eta, bueno, 4,35. Zenbat diru ja? 140 usten da. 100 Lau, bai, 140. 140 euro. Bai. Zure lotxati. Mira, nola aldatu zaioan ortegia. Horain irribarra, lasai. Ba, nindu goia beste saiak ere bat. Venga, ba, denbora. Zein da lurraren satelite bakarra? Zein da lurraren satelite bakarra? Jupiter. Jupiter? Bai? Geratuko dut? Bai. Geratuta. 4 minutu eta 47 segundu. Vale. Lurraren satelite bakarra. Ni nahiko satelite. Bai, bai. Bai. Zerratik egin duzu? Lurraren. Lurraren satelite bakarra zein da? Eguzkia. Nastatan ja. Eguzkia. Paso. Satelite bakarra. Pentsatu pian. Paso. Pentsatu pixko bat. Jupiter esan duzu. Bai, baina zelite. Eta, uste duzu zela esmatu. Ez que ez dauka lurra, satelite. Ez dula, badu bat. Eguzkia daukagu egunez. Bai. Gabian zer daukagu? Ilargia. Hori da. Ilargia da lurrak duen satelite bakarra. Vale. Eta lurrak Julian Jantzi lezakakoa. Alde que, 1 euro garrita. Amen. Hola, xer, bueno, nire patikara. Bai. Ez dago gaizki. Eta, 4 minutu eta 47 segundu. Bai. Beraz, orain honetan ja, azkar hili beharko zu. Bai. Ados? Bai. Zer modu zukaldean? Txarto. Sukaldari txarto, trebea, ez trebea, Ez. gustoko, ez gustoko. Ez gustoko eta txarto. Eta, bueno, ba, ja, jaki hau nozpaite prestatu duzu. Eta erantzunen arabera, jakiko dut bai ala ez. Denbora, zeintzuk dira marmitakuaren bi osagai nagusiak? Patati eta atune. Seguro? Bai. Patata eta atuna? Bai. Bai? Geratuko dut? Bai. Denbora geratuta. 4 eta 48. Ja, 5 minutuak, ja, agortuta. listo. Gero ja bi ditugu, baina ez du denborik ematen ez da galdera egiteko. Orduan, atuna. Bai. Atuna euskera nola da? Atune. Ondarrun Atuna? atune. Bai. Seguro? Eta patata? Patati. Zer, ontzen emanen dio? Atuna eta patata? Bai. Ega luzea Bueno, bai. eta patata. Bai. Ondo, oso ondo, bertso gehi euro. Eta hortxe. Eta bueno, 4,48, ez du ematen. Zein herrialdetan, jazta, denbora. Ja. 5 minutu. Bueno, Así que, ondo. Bueno, ba, nik hau guazen, oinez, Bai. lasai. Zenbat diru? Egun de berroi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 140 euro. Bai. Pozik. Lanin, barda diru hori lortzeko, Bai. Ze batzi dute, ez duzu askorik banatzen, bai, baina 140 euro, Bai. batean patrikan, Ja. postasuna ematen duela. Bai. Ondo, ba, zer iruditzen, 140ekin joan beharrian, 280ekin joaten basa etxera. Denbora batian, probatin bihar. Ez. Geratu etxenaz. Ziur? Bai, fijo. Bueno, Arantxa, bi museo, Bueno, garri. Txalo bero bat, 140 euro irabazitula. Ken, hazienda kenduko diona.